Kaixo, bueno, bideo honetan ebatziko dugu urrengo ariketa, esaten digute harri bat erortzen uste badugula putzu baten barruan, hiru segundo geroago entzungo dugula berriz ere ba, soinua, ezta? Suposatzeko soinuaren abiadura dela 354 metro segunduko. Hemen lortu behar duguna lehenik eta behin da, harria askatzen dugunean, hemen egingo duena izango da erorketa askea, eta hau ebatziko dugu atzez eta hua bezala, eta ondoren igotzerakoan soinua onartuko dugu abiadura konstantea aukala, beraz, hau bihurtuko da higidura zuzen honen informea, atzez eta hau. Beraz alde batetik daukagu atzez eta hua, beste alde batetik atzez eta hau, eta dakiguna da, hemen lortuko dugun denbora, gehi hemen lortuko dugun denbora, bien arteko batura, iru segundu dela. Esaten digutelako askatzen duanetik berriz ere entzuten duan arte, pasatu direla, iru segundu. Planteatuko ditugu alde batetik hemen agertuko diren ekuazioak, eta beste alde batetik hemen agertuko direnak. No, ikusten dugun ez erortean erorketa aske daukagu, planteatzen dugu ekuazioa, gu askatzen dugu altura jakin batetik, horregatik izer hori deituko digu atze, eta nahi dugu jakin noiz helduko den lurrera, horregatik in jarriko dugu 0. Horrela aterako segun denbora izango da lurra, oza perkatu, harriak lurraren kontra egiten duenean. Horrela lortuko dugu denbora. Hasierako abiadura 0 bezala hartu dugu, esaten durako, harri bat erortzen da putzu batean, ez digut esaten jaurtiten dugunik, beraz, 0 bezala onartuko dugu. Hau da lehenengo ekuazioa, igotzerakoan gertatzen dena ezberdina da, abiadura konstantea delako, erabiliko dugu beste ekuazio hau, atzez eta hau, eta ikusten dugunez, azten da kasunetan lurretik, horregatik 0-0 izango da, eta helduko da gu gauden lekura, hau da, atzera helduko da. Eta abiadura konstante bezala, soinuaren hartu dugu. Hemen daukagu ekuazio bat, eta hemendik lortuko dugu T bat denbora, hemendik lortu dezakegu T2, eta goratu behar dugu biteren arteko datuketa hiru eman behar duela. Hiru ekuazioak batzen ditugunean ikusten dugun ez dauzkagu ekuazio sistema bat, zeinetan hiru ekuazio dauzkagun eta hiru ezagun T bat, T2 eta H. Beraz hemen modu asko daude basteko, ziurnik errezena izango da bi atze hauek berdindu, horrela hau honekin berdinduko dugu eta ondoren baldintza usartzen badugu bigarren mailako ekuazio bat lortuko dugu. Beraz, esan bezala alde batetik bat eta bi ekuazioak berdin ditugu, atze berdin atze, eta orduan gartzen zaigu hau berdin hau. Hemen daukagu bestaldetik, hemetik askatu dugu T2, zenola gure helburua den gero ben barruan sartzea, T bat askatzen badugu eta ben sartzen badugu identitate nabarmenak geratuko zaizkigu, beraz ekideteko askatzen dugu T2. T bat askatzen baduzue, emaitze berdina lortuko duzue, baina bueno, aukera gehiago hanka sartzeko. Beraz, T2 da irukente bat, bale? Hemen esker eskumarara mandugu T bat. Baina daukagunean, T2 dagoen lekuan sartuko dugu hau, hemen egin duguna, goratu parentesia. Ondoren daukagu lako maderatxete bat garratu, bueno, egiten dugu eragiketa hau, ondoren goa lortzen dugu, eta egingo duguna da guztia leku berdinera pasatu, bigarren mailako ekuazioren adierazpen orokorra berreskuratzeko, zinetan daukagun. A isa garratu, gehi B isa kentze, bale? Baina daukazuenean ebatzi behar duzue. Beti bezala gomendagarriena da, horrelakoak eskuz egitea, arintasuna hori lortzeko, baina bueno, interneten badaude jartzen bauzu kalkuladora ekuazioan segundo grado, zuzenean sartzen dit badituzu koefizienteak modu honean lortuko dituzu emaitzak, bai, eta batzuetan horrelako mailetan ez da horren interesgarria kalkulua egitea, baizik eta jakitea lortzen diren emaitzak koherenteak diren edo ez. Alde batetik lortzen dugu denbora bat izango dela negatiboa eta beste alde batetik denbora bat positiboa izango dena eta gainera hiru baino txikiagoa dena. Azkenean goratu biak batera hiru izan behar badira, hau ezin daiteke esan zenbaki oso handia eta bueno, negatibo izatea ez dauka inolako zentzurik. Beraz, emaitza hori ja asteko baztertzen dugu T bat -73 segundo izatea. Beraz, geratuko gara beste emaitza honekin, eta T bat ezagutzen dugunez, gogoratu gure helburua dela atzer hortzea. Sar dezakegu hau karratu bezala, eta 0,9rekin biderkatu, eta lortuko dugu atzeren balioa. Esan bezala, hemen sartzen badugu, lortu dugun denbora, T bat, sartzen dugu, egiten dugu karratura, biderkatzen dugu 0,9rekin, eta lortuko dugu altura. Gogoratu ariketak eskatzen seguna zen altura, beraz, atzer hortzarekin nahiko bada. Eta ikusten dugunez, altura izango da 40,79 edo 70 metro. Ba, horrelako ariketetan duda handiena izan daiteke zein bide hartu, ba, igual beste bide bat hartzen baduzue eta askatzen baduzue eta bat eta tebi eta bat zaituzue, ba, bueno, bidea asko luzatu daiteke eta zenbaki oso handiak agertu daitezke, beraz, ba, bueno, saiatu horrelako ariketa asko egiten eta azkenean kaio hartuko diozue. Venga, ba, urrengo arte.